izan da lehenengo aldia in jardunaldi luzek egiten ditugun denboran zehar, da hiru hilabete gutxi gora bera izan dira. Eta ba hoe ekintza desberdinak izan dira. Hasteko San Franciscoko anarko queer batzuk etorri zitzaizkigun, eia esan ba ez genuen espero edo ez genekigun ondo nondik norakoa ba hoekin, ez? Osea, ezagunen baten bidez eto zen eta egia esan izugarrizko sorpresa izan zen, ze oso diskurtso interesgarria ekarri ziguten, guregandik oso urruti dagoen realitate bat ekarri zuten eta niretzat ba jardunaldiaren barrun agian hitzaldia aipagarrienetarikoa izango litzateke. Hau laburra izan zen eta lehenengo ekintza izan zen. Gero, Kristina Garaizabal izan gendun, eta Kristina Garaizabalek bi egunetako tailerra edo egin zigun, eta bueno, guei esan, kasu horretan nahi bezala, Kristina Garaizabal ezagutzen dugu oso ondo, eta bagenekigun ba, oso guztua egon barri ginala berarekin, prostituzioari buruz hitz egitera, etorri zitza egun baita transexualitateari buruz. Bera, psikologa da eta trajektoria oso luzea dauka arlo honetan, orduan ba, oso interesgarria iruditu zitza egun guri. Gero, izan gendun gut deitu genduna barne jardunaldiak edo, ez? Barne ekintzak nolabait. Eta gu medeakeko kideak, ba, eman genitun zenbait hitzaldi, ba, feminismoa eta zenbait arloekin lotutako gai buruz, ba, dibidez, nik neuk eman non zinea eta feminismoari buruz, gero Josebek eta Lorek egin zuten filosofia eta feminismoari buruz, eta azkenik Katxalinek literatura eta feminismoari buruz. Niretzat, aberasgarria izan da, ze azken aldian askotan ekartzen dugu kanpoko jendea, eta aberasgarria da hori ere, eta gauzak erakusten dizkigute, eta barrez, baino nolabait gu hau planteatzerakoan, guk barne hausnarketa bat egiteko beharra ikusi gendun edo egin behar izan gendun. Eta niretzat ikasteko beste modu bat izan zen. Eta azkenen bi pelikula hauek ditugu. Gaurkoa, ba, Indonesiako queer trans boiera errealitateri buruzkoa, eta ostegunean ba, gehiago road movie porno boiera litzatekeen, ez da? Eta bueno, ba, egualdi txarratoka zaigu, baina nik uste amaitzeko ba, bi ekintza polita diela.